Agurterdi arraunzale, traineru denboraldiko lehenengo estropada atzo Zarautzen eta Pasaian, guk Pasai Donibanen jokatu ziren bertako bi banderen berri emango dizuegu zuzenean Zarautzera jo aurretik. Emakumezkoen laugarren bandera izan zuten atzo jokoan, era berean Gipuzkoako traineru ligako lehenengo jardunaldia izan zena, eta ondoren gizonezkoen Pasaiako 31. bandera, eta bertan San Miguel ligako 8 traineruk hartu zuten parte. Giro bikainarekin, emakumezkoetan inoiz baino traineru gehiago denera 10, hori bai, lehiaketatik Galiziako Cabo da Cruz Euskotren Ligan parte hartu nahiko luke aurten eta test moduan hartu zuten atzo Pasaian egin zuten estropada. Beraiek abiatu ziren aurrena, erlojupeko estropada izan zuten emakumezkoek, lanean lehenak esan bezala Galiziarrak beste guztiei erreferentziak jarrita, eta Caboren ondoren Zumaia abiatu zen, zozketaren kontuak lanean bigarren Zumaiarrak, Nagore Osoro patroi dutela, eta indartsuenak hasiera samarrean abiatu ziren. Hor dira Zumaiarrak, Zumaiaren ondotik Errenteriako Ibaika aurten indartsu. Denboraldi aurrean batez ere batel eta traineriletan, eta iazko denboraldian ez bezala, txukun ekin diote traineru denboraldiari Telmo Deumekoek. Hemen Errenteriarrak, Ibaika iaz San Juanen atzetik bigarren trainerurik onena izan zen, naiz eta bukaera aldera denboraldia bukatzen ari zela Zumaia gainera etorri zitzaion Ibaikari, baita San Juanieri Donostiako banderan esate baterako, eta Ibaikaren ondoren lanean San Juan aurreko denboraldiko trainerurik onena, Gipuzkoako Liga irabazita, Euskotren Liga ere bai, eta jakina Donostiako bandera. Batel eta traineriletan Ibaika eta batez ere Zumaiaren azpitik ibili dira, eta ea zer nolako itxura ematen duten aurtengo denboraldia Juan Mari Etxaberen eskek. San Juanen ondoren lanean Kolindrez, eta aurtengo Gipuzkoako Liga gainera bertan amaituko da. Kolindrezek antolatuko du Gipuzkoako Ligako azken estropada. Inoiz baino estropada gehiago izango dituzte aurten emakumezkoek. Gipuzkoako Ligan esate baterako 10. Kolindrezen ondotik Orio, denboraldi aurreko estropadetan itxura ona eman da Oriotarrak, ontzi txikiekin ere bikainaritu dira, eta hauen helburua Euskotren Ligan lehiatu ahal izatea izango da. Iaz ez bezala Hernaniarrak lanean, hauek zailtxeago izango dute, nekez lortuko dute lekuren bat Euskotren Liga, lau ontzi baino ez tirarituko. Liga nagusian San Juanek txapeldun delako lekua badu, eta beste 3 lekuetarako lehia bizi-bizian izango dira Zumaia, hor da Telmo Deun, Ibaika nola ez, Orio, eta ikusteko dago Cabo da Cruz aipatu 3 ontzien mailara iristeko moduan izango den. Hernaniarren atzetik Zarautz Getaria lanean bigarren denboraldia dute hauek, eta batzu irtera hartuta, Ziabogaren ondotik bueltan kanporantza itsaso aldera Errenteriako trainerua Ibaika, eta denborarik onenak lehendabiziko Ziabogatik Zumaia eta Ibaikari ziren egiten. Azkenik lanean Donostia Arraunlagunak 50. urte hurrena dute, San Juango Kostapek bezalaxe, aurten 50 urte bete ditu San Juango klubak. Hemen San Juandarrak lehenengo Ziabogaren bila abiatu berriak Arraunlagunakekoak, eta Ziaboga eginda itsasorantza San Juandarrak, eta Zumaia eta Ibaikak jarritako denborak hobetu ezinik iazko txapeldunak. Hauek aurtengo denboraldirako halako presarik ere ez dute, baina besteek bai. Izan ere Euskotren Ligako lehia gogorra izango da, eta duten guztia eman beharko dute denboraldiaren hasieran. Hemen San Juango beste ontzi batekin, Oiartzungo itsaslapurrak aurten Arraunean hasita, jendarik ez, atzoko estropadarako
ontzia osatu alizateko, beraz lehiaketatik at geratu zen punturik gabe. Eta helmugan, Kaboren atzetik, denborarik onena eginda, Zumaiarren denbora, 10 minutu, 46 segundo eta 80 beste guztientzat. Erreferentzia jarri zuten beraz, Telmo deun ontzikoek, eta azkenean beraiek egin zuten denborarik onena, Urrutiez Ibaika, 2 segundo pasatxora, bigarren Errenteriarrak, Txukun, eta honek konfiantza emango die, nola ez, Ibaikakoei. Hauen atzetik helmugan, bertakoak, San Juandarrak, baina denbora askotxo galduta. Hirugarren tokian sailkatu ziren San Juandarrak, baina Zumaiak alde handi samarra atera zion San Juango ontziari, 15 segundo pasatxo. San Juanen atzetik, laugarren denborarik onena Oriok egin zuen, 19 segundora, beraz Euskotren ligarako sailkatu nahi duten ontzien arteko lehian argi dago Zumaika, Ibaika eta Orio beste guztien gainetik daudela. San Juan ere bai jakina, baina San Juan sailkatuta dago, eta atzo Pasaiako banderan Cabo da Cruzek egin zuen denbora hobetzeko gai izan ziren ontzi horiek, esate baterako Oriok Cabori 10 segundo atera zizkion. Zarautz Getaria 5. izan zen, ondotik Hernani 6. hemen dituzue, Zarauztarrak, baina Hernaniri aldetxoa aterata, Zarautzek denera 18 segundo bai, eta Hernaniarren atzetik helmugan Donostiarrak, helmugan eta azkenean sailkapenean ere bai 7. Eta denborarik txarrena Kolindresek egin zuen ia 2 minutu galduta. Kantabriarrak oso urruti dabiltza. Eta hemen Oiartzungo itxaslapurrak. Kolindresek baino denbora hobea egin zuen, baina berriro diogu atzo lehiatik at geratu ziren fitxekin. Arazoak izan da, trainerua osatu ezin da ibili zirelako. Zumaiarren poza, Pasaiako emakumezkoen 4. bandera eurentzat, denboraldiko lehenengoa Zumaiak, eta jakina indarrarekin batera lasaitasuna emango die garaipen honek Telmo deun ontzikoei bai baitakite ondo bidean Euskotren ligan izango direla, eta emakumezkoen ondotik gizonezkoen txanda 31. bandera jokoan, Pasaiako bandera jakina 2 txanda, 8 ontziak San Miguel ligan arituko direnak, datorren astean hasiko da San Miguel liga Malagan, eta oso estropada berezia izaten da hau, leku zabala ez da, eta honen ondorioz 4 batera bai, baina 2 alde batera eta 2 bestera, denera 4 ziaboga. Aurreneko txandan nor baino nor gehiago, Portugalete, Zierbena, San Pedro eta Astillero. Barrurantza lehenengo luzerdian San Pedro eta Astillero, kanporantza Portugalete eta Zierbena. Denborarik onena San Pedrok, baina helmuga puntutik lehen aldi zigaro zirenean Portugalete aurretik. Zierbena gero eta San Pedro eta Astillero. San Pedro eta Astilleroren arteko lehian, une oro San Pedro aurretik, esan beharra dago, San Pedroko B ontziko arraunlariak aritu zirela batez ere, A ontziko 2 sartuta, bat behintzat Jose Nolaskoaga Aizperro, Aitor Balda bera esate baterako etzen traineruan izan, eta bigarren ziabogan denborarik onena Portugaletek 7 minutu eta 16 segundo. Bigarren Zierbena 5 segundora, eta denbora askotxo galduta San Pedro eta Astillero. San Pedrori 16 Portugaletek eta Astillerori 22, baina estropada eremu honetan korronteak direla eta haizea dela, batera joan, alegia itsaso alderantza joan edo barrurantza egin aldeak izaten dira, gora beherak izaten dira, eta hortik aurrera gauzak aldatu egin ziren, aldeak gutxitzen, eta hirugarren ziabogan erabat
egoera iraulita, San Pedrok egin zuen denborarik onena. 12 minutu eta 32 segundo, 4 segundo Portugaleteri, eta denbora berean Astillero. Pentsa, Zierbena, bigarren zen aurreko Ziabogan, hirugarrenen ordea, denborarik txarrena Zierbenak. Berriz ere haizea kontra, Portugaletek eta Zierbenak haizea alde, eta azken luze horretan erabaki zuten estropada Portugaletekoek. Erabat aldatuta dugu aurten Portugalete, iazko 15 arraunlari falta zaizkio, zuzendaritzako kideak ere berriak dira, entrenatzailea ere aldatu dute, dena berria eta helburuak ere berriak, aurten mailari eustearekin konforme dira Portugaletekoak, eta denboraldi aurreko estropadetan itxura ona ematen ari dira, eta baita atzo ere Pasaiako banderan azken txampan Portugaletek denborarik onena, 20 minutu, 11 segundo eta 67 eunen, bigarren Zierbena 4 segundo eta erdira, hirugarren San Pedro, baina esan dugu B11ko arraunlari gehienak barruan zirela, 15 segundora San Pedro, Astillero atzeraxeago segundo bakar batera. Azken luze bikain egin zuten Astillerokoek, eta hauek ere beheko tokietako lehian izango dira itxuraz, San Migueligan, lehia estu-estuan jakina, Portugalete, Zierbena, eta ea Galiziarrek zer esaten duten. Eta azken txandan, Urdaibai, San Juan, Hondarribia eta Orio nor baino nor gehiago. Urdaibai lehenengo kaletik eta Hondarribia hirugarrenetik barurantza, alegia Lezoalderantz, eta San Juan lehen kaletik eta Orio hirugarrenetik itsaso aldera. Ziabogan 2 minutuko lana baino ez, luze erdia baita, Hondarribiak 2 minutu eta 13 segundo, denbora bera Urdaibaik 2 eta 13, atzerago haizearen kontra Orio eta San Juan 2 eta 24, bi ontziek. Barurantza, begira zeinen irudi ederrak, helmuga puntuan 4 ontziak bateratsu, San Juan zertxo baita horretik, Orio pare-parean, gero Hondarribia, eta azkenik Urdaibai. Ia alderik ere ez, eta oraindik beste luzerdia zutenez, haizearen alde Oriok eta San Juanek, alde handi xamarra lortu zuten lehenengo luze honetan, bi ontzi hauek. Ziabogan, bigarren Ziabogan Orio aurretik, segundo bakarra San Juani, eta atzerago Hondarribia eta Urdaibai. Eta aldeak ikusita, pentsa, 10 segundo, Oriok Hondarribiari, bigarren Ziabogan, baina gerora gauzak asko aldatu ziren, San Juan eta Orio haizearen kontra, eta Hondarribia eta Urdaibai haizea alde zutela barrurantza etorri zirenean. Hementxe Hondarribia helmuga puntutik hirugarren Ziabogaren bila, aurretik Ama Guadalupekoa, Urdaibai bigarren, Orio apurka San Juanekiko aldea areagotzen, lehen da biziko estropada Oriotarrek, orain arte ez baitira azaldu ez mutrikun eta ez da lekeition ere, eta itxura ona eman zuten Igor Makazagaren mutilek Pasaiako uretan. Hor dituzue Oriotarrak, Joseba Fernandezen taldea dau, San Juan, Joseba Fernandez bera etzen tostetan eseri, 4 mutil kanpoan utzita, gauza bera egin zuen Mikel Orbañanosek, Hondarribiko entrenatzaileak, baita Jon Salsamendik ere, Urdaibaikoak eta Igor Makazagak ere ez zituen mutil guztiak sartu. Beti ere Hondarribiak denborarik onenak markatuz, helmuga puntutik azken Ziabogaren bila Ama Guadalupeko ontzia, bi ontziren aldea bai, Hondarribiak Urdaibairi 6 segundoren bueltan ibili ziren diferentziak, eta Oriok San Juani 7-8. Eta azken Ziaboga eginda, azken luzerdian, ez ziren gauzak bat ere aldatu. Hondarribia eta Urdaibairen arteko azken txampa, Hondarribiarrak nagusi 19 minutu, 37 segundo, 50 eunen denbora bikaina. Hondarribiarrek
ezin hobeto ekin diote denboraldiari Mikel Orbañanosen mutilek. Urdaibai bigarren, beste aldera Orio azkenean hirugarren, eta San Juan aldetik etxeko trainerua San Juan laugarren tokian, denera gainera laugarren denborarik onena eginda. Hementxe duzu sailkapena, Hondarribiak 19 minutu, 37 segundo, 51 eunen, Urdaibai 7 segundora, Orio 13, San Juan 20 segundora laugarren, Portugalete 5garren 34, Zierbena 6garren 28ra, San Pedro 7garren 49 eta Astillero 8garren 50 segundora. Hauxe beraz, jaun Andreok, Pasaiako banderak eman zuena, ondoren Zarauzko ikurrinaren bigarren jardunaldia izango duzue zuzenean, kate honetan bertan, eta estropada horrekin batera, hori kae bat ligako bigarren estropada da, horrekin batera emakumezkoen Gipuzkoako ligako bigarren jardunaldia. Besterik ez, esker mila, hurren arte.